Martxoak 31 programaren helburu nagusia udalerrian memoria historikoa berreskuratzea da. Gerediaga, Berbaro eta Kreskitin dantza taldeak lehen urratsak eman zituzten jardunbide honetan. Gerora, Durangoko udalak ere bat egin dau aipatutako elkarteekin ekitaldiaren antolaketa lanetan. 1997ko martxoaren 31 hartan, Europako populazio zibilaren aurka inoiz egindako lehen airen bombardaketa jasan zuen Durangok. 73 urte geroago gogoratzen jarraitu nahi dugu, omenaldia egiten jarraitu nahi dugu, eta oraina eta etorkizuna eraikitzen jarraitu nahi dugu. 1990an, horimen egun horretan, gogoratuko dugu Durangoko emakumeen kartzela. Orain dela 70 urte, urtea hasieraz batera Durangon kartzela bat zabaldu zen, urtebete iraun ban, frantzesan konbentuen izan zen urtebete luzez Andran kartzela, oso gutxi ikertute dauen gehi bat da, testigantza dinu pare bat mile Andra gozila, argazi ikusik eta etxeintxik ikusik askotan kostak eta sinistie. Kartzela horreri buruz ezagutzen da oso gutxi, gutxi da eskerrak Tomasa Cuevas, kartzela hortan egon zan Andra bat, gero bera zaiatu zan ikertzen. Beste batzun artean egon zan preso Rosario Sánchez, oso ezagure izan da, Espainiako gerraren literaturan barruen, zebeen egunien Miguel Hernández olerkariak Rosario den amitera olerki bat entzon, zeberak gerrako ekintza baten ezu galduan, eta Durangon egon zan, usak kuriosue, gertakizu hori eta kartzela hori Durangon egon zan urte horretan, Francoren ministro de Justizia zan Esteban Bilbao egia, Durangotarra.